Kaixo, ongi etorri hemen saiora. Bakizue, hemen amatasuna hitz egiten ari gara saio ezberdinetan, amatasunetaz pluralean, beti, bakoitza bere bizipenetik eta bere kasuistika ezberdinetatik, eta beti ere feminismoaren eskutik joan nahi dugu, edo irakurketa feminista batetik aztertzen mai gaineratu nahi ditugun gai ezberdinak, eta gaurkoa bai esan gaia potentea dugu, violentzia obstetrikoaz hitz egin nahi dugulako, eta hortarako Inarak aurkeztuko du gaurko gonbidatua, ezin zola besterik izan. Violentzia obstetrikoaz ez soilik, zen naia amatasunaren inguruan entzuna izan dugu maiz. Podcasta eta bide laguntzak eskaini izan ditu Zabeletik Mundura proiektuan, eta amatasuna eta feminismoa alikatu du bere hitzetan, beti bere jardunean. Eta baita ere, emakume askoren hitzak bildu izan dituz bere jardunean. Hortaz, violentzia obstetrikoaren inguruan, baina akaso bere beste jakintza guztiak ere partekatuko ditugu modu batean edo bestean, baina garrantzitsua iruditzen zitzaigun, ahotsa ematea Nazio Batuen Erakundearen aldeko epai oneri ez, eta zure erditzean, edo nahiaren erditzean gertatutakoak ekidin zitelakoan, borrokan egon delako, eta jarraitzen duelako, modu batean edo bestean, beste inorri ez gertatzeko, bederen, bizitza berria sortu eta aldi berean, beste inori berari gertatutakoa ez gertatzeko, bederen, lanean egon da naia, violentzia obstetrikoaz hitz egingo dugu gaur, ongi etorri naia. Eskerrik asko. Zer zaude, hori da? Urduri. Hau ez, aldatu dizugu papera, zu azkenean gidatzen jaioa, askotan, zure podcast proiektu politorrekin. Zaila da, bestaldean egotea. Bai. Tamalez, aurkezpenean esan duzu ez, violentzia obstetrikoa hitz egiteko ezinbestekoa nintzela, tamalez ez, emakume gehiegik hitz egin dezaketelako ondaz, eta iruditzen zaiz, aurpegia baina ahotsa nirea den arren esperientzia askok tokia aukiko dutela gaur kontan ere. Gaur eta hemen, nola aurkeztuko zenuke zeure burua? Zer galdera ez daia. Gaur eta hemen emakumea, ama, autonomoa, autoexigentea, oso autoexigentea, eta kritikoa. Agian bihar beste orden batean joango lirake adierazpen horiek, baina iruditzen zait emakumetasunetik bizitzen naizela, eta une oro, geroz eta gehiago, amatasunak ere arrakalatzen du pixka bat emakumetasun hori, baina autokritika hori ere feminismoari esker ulertzen dut nik, ez? Etengabe kuestionatze hori, eta hortaz, emakume feminista eta beste gauza asko, ez? Baina lehen justu egon gara hitz egiten ez, kuestionatze horrek horrek daukan zamare ez? Batzuten, baina egia da, horregatik gaudela hemen, espazio hauetan, ez? Edo sortzen den espazio hauek eta beharrezkoak direla, ikustarazteko, mai gaineratzeko, eta ez da iratzeko azkenean, ez? Ikuspegi ezberdinak edo bizipen ezberdinak asontan. Eta, gero, bakoitzak eraman dezala berera nahi duen moduan. Amazara horren dela 11 urte, gainera bihar baduzu ama izate urte betetzea zuk ere bai, gaur nik daukat. Baina zure kasuan lehenengo esperientzia hura, erditze hura, etzen behar bezala joan, suabe esateagatik, ez dakit, konpartitu nahi duzu pixka gurekin hemen, zer gertatu zen? Tamalez, esan dezaket, erditzen nahiko normala izan zela. Normaltasunaren barruan sartzen direlako tamalez praktika hauek, ez? Ni iritsi nintzen, aurdun gelditu nintzen, ambivalentzia prozesu eta erabakitze prozesu oso luze baten ondoren, 25 urterekin ama izatea erabaki nuelako, eta horrez, zergatik izango naiz ama, zergatik ez horretan denbora asko pasa nuen. Haurdunaldia oso gozatua izan zen, informatua, jakin min horretatik tiraka, eta erditzea hasi zen poltsa hautsita. Poltsa hautsita, haurdunaldiko erditzeko prestaketa saioetan, beldur handia sortu ziguten osasun zentrutik estreptokokoaren eta infekzio arriskuaren inguruan, eta orduan
emaitzarik ez nuenez, nahiko goiz joan ginen ospitalera, eta han azaldu ziguten 24 orduko epea izango nuela indukzio batera igarotzeko. Ados, poltsa hautsitan eukanera bat, pelikuletan bezala, ura erori eta erori, orduan, hasi nintzen, poliki lanean, geldirik egon gabe, ez gorputzari lagundu nahian, eta bat batean, 24 ordu horietatik oso urrun, eta entzun ondoren planta betetaz zegoela, ez? Orduan, sistemaren gabezia baten ondoren indukzioa inposatzera etorri ziren, ze hasieran proposamena izan zen, baina ezezkoa jaso zutenean, inposaketa bihurtu zen, eta hasi ziren esanez, indukzioa momentu horretan egiten ez bazen, aurrari zerbait gertatuko zitzaiola, nere errua izango zela, beldurra handia sortzen, presio ikaragarria, eta bitartean bikotekideari gauzak jaso zitzan esanez, ez? Orduan hor, ez esan arren, erabakitzeko aukerari gabe, indukzio batera bideratu ninduten, eta han zidaten takto vaginal oso mingarri bat. Baina oso mingarri bat, gerora jakin nuen zer zen, eta Hamilton maniobra bat izan zen, ez baimenik eskatu, ez azalpenik eman, eta inondik inora, baimen informaturi gabe, eta indukzioa zuzenan oxitozinarekin hasi zen. Ni nengoen egoeran egonda, etzegokidan oxitozinarekin hastera, baizik eta beste pauso batzuk egitera, baina alaxe erabaki zuten nik ustut presagatik. Eta ospitala momentu horretan beteta zegoelako. Oso azkar hasi nintzen kontrakzioak intentsitate oso altukoak izaten, eta hala ere oxitozinari igoz joan ziren, eta pasan nituen ordu pila bat, takto vaginal pila bat, eta lotuta. Lotuta makinari, ze indukzio bat denean, etengabeko monitorizazioa daukazu, eta ordan bi goma estu horiekin, naiz eta behin eta berriro esan mina ematen ari zitzaizkidala, zauriak eta dena izan dituen gomen marken ondoren, baneukan metro bateko zabalerako mugitzeko ahalmena eta 2 metroko luzerakoa. Eta hor, ohea eta paretaren artean aritu nintzen orduz eta orduz, 7 zentimetrora iritsi nintzen arte, eta nekearen nekez, emaginak esan zidan, berak ustez duela, falta zitzaigun zati horretan apurua deskantzatzeko epiduralak lagunduko lidakela. Emagina horrekin nahi duen inolako arazorik izan, aurrekoarekin bai, eta berarei kasu eginez, epidurala jartzea erabaki nuen, handik ordu betera, anestesistak tratu txarra eman zidan, nahiko ohikoa den tratu hori, ez bronka bota zidan, zergatik itxaron duen, zergatik molestatzen nion goizeko 6etan edo 7etan, eta horrelako komentariak, ez nion arreta gehiagirik jarri, eta handik oso denbora gutxira, epiduralaren efektua hasi eta berehala agertu zen espektro bat izango baliz bezala gizon bat, bere burua aurkeztu zuen, eta esan zidan ginekologoa zela, eta berak zainduko ninduela. Esaldi horrek, esan zuen moduak eta agertu zen moduak izugarrizko utzikara sortu zidan, eta beldurra sentitu nuen, ez nuelako oso ondo ulertzen zer gertatzen zen, ez? Eta intuizioak ondo jokatu zuen, handik oso denbora gutxira etorri zelako bera eta beste bi ginekologo jarri ziren hor eskuadroi bat izango balitz bezala, ez? Obearen pean triangelu bat osatuz, zarren atzean eta bi gazteagoak aurrean, eta takto vaginal bat egin behar zidatela esan zidaten. Nera matzan agian 10 edo 11 edo, prozesu guztian zehar, askotan sartu zizkidaten behatzak vaginan, eta kasu horretan bat beharrean 2 izan ziren, ze 2 ginekologo gazteek egin zidaten, elkarri begiratu zioten, eta zesaria esan zuten. Niri ez zer esan gabe, 7 zentimetroko, galdetzen hasi eta 7 zentimetroko jarraitzen duela esan zuten, eta beraien artean hasi ziren, planeatuta zeukaten guzti hori egin nahian. Ikusi zutenean nik ez esaten nuela, eta batean gogoratu nintzela, bazela froga bat ikusteko aurrak sufritzen zuen edo ez, naiz eta ni monitorizatuta nengoen, eta oso argi zegoen, ez zegoela inolako arriskurik, ukatu zidaten proba hori egitea, ez zuelako merezi, argi zegoelako beraiek erabakita zeukatelako ohe hori libratu behartzela, eta hasi ziren hor nire ezezko bakoitzari edo nire azalpen eske bakoitzari esanez, ospitalera joaten nintzen, beraiek esaten zutenaren behar nuela, ea zer uste nuen, eta horrela, mehatxuak igoz, tonoz igoz, beraiek ere konturatu ziren arte, erabiltzen ari ziren hizketa oso violentoa zela, eta joan ziren momentu bat, emaginari eskatu nion, mesez begiratzeko benetan estankatuta gauden edo ez, beraztelako nirekin gau osoan zegoena, eta esan zidan ez. Monitoreak ondo zeudela, aurreko takto vaginaletik berak egindakotik aurra berago zegoela, eta erditzea aurrera zijoala, baina oso zaila ikusten zuela. Berari eskatu genion hitz egin zezan, ez zioten denborarik eman, berriro bueltatu ziren, esan ez, tesaria bat izango zela bai edo bai, eta horren posaketa hori. Orduan nik emaginari begiratu nion, emaginak burua jetxi zuen, oso argi ulertu nuen berak
esateko zeukana, ez zioten hitz egiten ere uzten, eta momentu horretan galdetu nuen, ausartu nintzen galdetzera, ea zertzen zesarea bat eta azaltzeko mesedez poliki, nekatuta nengoela. Azalpen guztia izan zen 40 minutu izango zirela, ume aterako zutela eta jazta. Hori da, agina ateratzen dizutenean, ematen dizutena, baina azalpen motzago bat. Eta orduan, azalpen horrekin gelditu behar izan nintzen, nik arriskua galdetu nituen eta ez zegoen arriskurik, galdetu nuenea bikotea sartziteken eta zoratuta hauten nengoen galdetu zidaten, hori kirofano bat zela eta pertsonal minimoa sartu behar zela. Eta horrela hasi ziren, orduan eskatu nuen, aurra nirekin egon ezin bazen azalarekin, aitarekin egon zedin, ez zuten ezer bete inondik inora ere. Eta batean buruarekin baietz esaterako inguratu ninduten, 10 bat pertsona edo sartu ziren, hasi ziren niri bian gauzak jartzen, rasuratzen, inork bere burua aurkeztu gabe, ohea mugitzen, bitartean bikoteari garrasi egiten zioten berriro dena jaso zezan, garbitzaia ere horria erratza pasatzen hasita zegoen, eta batean ikusi nuen, nindoala. Ez agurtu, ez hitz egin, eraman nintute kirofano batera, hotza handia egiten zuen, argia handia zegoen, eta gogoratzen dut oso ongi, 11 urte pasa dira, kolpea, ez? Botan induten mai gainera, nik gogoratzen dut bizkarrean hartu nuen kolpe hori, eta atean neukan pare-parean. Orduan ikusten nuen jendea sartu, eta horrek ematen zuen arategi bat, herri txiki batean, goizeko 12etan, jendez beteta, eta bakoitza bere kontuekin hitz egiten, oporretaz, ezakizain bajan dago, eta ni nintzenan mai gainean zegoen txerri bat, edo panpin bat, edo dena delako. Besoak irikiarazizkidaten eta lotuta gelditu nintzen horrela, batean biak, bestean tentsiometroa eta bar, ezin nintzen mugitu, zortea auki nuen, eta tristea esatea, pertsona bat zentzuduna bat zegoelako, eta anestesista nire ondoan jarri zen, hitz egin zidan izenez, hitz egin zidan euskeraz, momentu horretan niretzat garrantzitsua zela, eta esan zidan, nire ondoan egongo zela, eta egin dezaken hoberena lasaitzea zela, ez? Umearen gatik egin dezaken hoberena lasaitzea zela. Ja ez dagoela atzera bueltarik. Eta hasi ziren interbentzioarekin, eta nire sorpresarako, interbentzio hori han zegoen jende guztiarentzat, ez dakit, klase bat ote zen, edo erakustaldi bat ote zen, edo zer ote zen, baina azalpen guztiak egin zituzten, nik sentitu egiten nuen, ez neukan mini, baina sentitu egiten nuen, zesarea batean askotan mugimenduiek sentitzen dituzuat, eta hitz egiten ari ziren bitartean, azalpenak ematen ari ziren bitartean, batean negar bat entzun zen. Eta anestesistak esan zidan, hori da zure semea, eta batean ikusi nuen langile bat, zijoala atetik, umea besotan zeukala. Garrasi egin nuen, claro, zesarea batean epiduralarekin konstientea zara, entzuten ari zara, presente zaude. Garrasi egin nuen, giratu zen gerturatzeko, eta ari ere garrasi egin zioten joan zedin. Orduan, ikusi nuen bakarra, izan ziren aurraren behatzak, eta berriro eraman zuten. Nik horrez dakit konortea galdu nuen, edo burua joan zitzaiden, edo lokartu ninduten, baina sentitu nuen erabat, ja hil naiteke. Ja umea atera dute, ja hil naiteke, eta egin dezatela nahi dutena, ez? Batean esatu nintzen, eta ikusi nuen, bazekartela ume bat, jantzita, garbituta, gerturatzen ari zirela, agindu eman zidaten, dale un beso, baina nik ez nintzen mugitu, ez zidaten nahikoa gerturatu, eta berriro ikutu ez ikusi gabe, eraman egin zuten. Hortikan, pasan ninduten el despertar deitzen den egune horretara, eta beste emakume batzuk zeuden, eta han egon nintzen denbora luzez, ia 4 orduz, ez zidaten azalpenik ematen, eta batean gaizki sentitzen hasi nintzen, esan nion antzegoen langileari gaizki sentitzen nintzela, utza handian eukala, jarri zidaten manta moduko bat berotzeko, eta errekuperatzen hasi nintzela, batean ja 2 orduz, erloju bat neukan pare-parean gainera, 2 orduz han nengoela, esan nion, baina noiz dira mango nauzu, ez? Emaiazu azalpen bat, eta azkenan azaldu zidan, hankak heltzeko gai izan arte ezingo nintzela joan. Hasi nintzen ez, eskuekin tranpatxoak egiten, hanka bat mugin ezaken, baina bestea ez. Da, 4 orduz egon nintzenan, eta azkenean plantara egon ninduten. Plantara egon nindutenean, etzegoen inorra, gelan etzegoen ez bikotez ez aurrik, atera nintzenean, igo gaiutik nire gurasoak ikusi nituen, zurbil zeuden, etzekiten nitaz ezer, inork etzekien ezer nitaz. Bikotea aurraren gana sartzen saiatu zen, hasieran zioten utzi, baina sartu zen, ez zioten hartzen utzi, ez zuten azalarekin eukitzerik euki. Eta orduak pasatzen zirela, langile batek agian gehiegi pentsatu gabe, berak berriro galdetu zuenean ean non nengoen ni, butazion, denbora esku pasada, agian zerbait gertatu zaio, ez?
berak uste zuen hil egin nintzela, nire gurasoek ere etzekiten ezer, umeak ere etzeukan kontaktua, orduan hori izan zen gure esperientzia. Gero plantan ere, uki genituen beste jaztarpen batzuk, derrigortzen ninduten altxatzera eta ni ez nintzen gai, odol asko galdu nuen, ez nintzen gai, altxan nintzen lehenengo aldian, ziplo erori nintzen, eta ala ere bronka botatzen zidaten, etengabeko tratu hori, ez? Oso vertikala, oso autoritarioa jaso nuen, eta horrek sortu zidan trauma osteko estresa. Nik aurraren lehenengo 3 hilabetetako oroitzapenik ez daukat, erabat blokeatuta daukat, eta horrek eraman ninduen, ez, autokritika erantzun behar horretatik, hasi nintzen pixka bat ikusten ez nintzela bakarra, apoio cesareaz posta zerrendara iritsi nintzen, el parte osunestroen zerrenda bada, eta han konturatu nintzen, gertatu zitzaidana indarkeria obstetrikoa zela, naiz eta nik uste izan hori hemen etzela gertatzen, ez? Konturatu nintzen baietz hemen gertatzen zitzaigula, zuri edo gertatzen zitzaigula, gazte edo gertatzen zitzaigula, eta inorretz egoela honetan salbu. Nire helburua zen, berai konturatu zitezen zerbait gaizki egin zutela, ez? Nire arazoa zen zesarea bera izan, tratua izan zen, etengabeko jazarpen hori, eta nire helburua zen, kontatzea pixka bat zer gertatu zitzaidan, eta beraiek esatea, zuk horrela bizi izan baduzu, agian zerbait gaizki egin dugu. Hori etzen iritsi, eta epaitegira iritsi nintzen, epaitegian oso epe motza daukagu salaketa jartzeko emakumeok, urtebeteko epean jarri behar duzulako salaketa, eta askotan oraindik oso zuloan zaude salaketa jarri alizateko. Salaketa jarri nuen, epaiketa hasi zen, zuzara naia, familian mediku asko ditut esaldiarekin. Orduan, ez zegoen zer eginik, errekurritu genuen, jo genituen estatuko ate guztiak, eta azkeneko aukera zen Nazio Batuen erakundera jotzea. Ni eta beste 3 emakumek kasu normalak, lehen esan dudan bezala, nire erditzea tamalez nahiko normala izan zen, erditzen nahiko normalak euki genituen, baina indarkeria obstetrikoa bizi izan genuen 4 kasu adierazgarri hartu genituen eta joan ginen Nazio Batuen erakundera. Momentu honetan 3 ebatzi dira eta 3 emakumeen alde atera dira, 3 bizi izan genuelako tratu txarra eta jazarpena, baina estatuak ez ditu ebazpen horiek bete. Eta hortaz geratzen zaizkigu, beste 3 edo 4 urte, berriro, estatuko... Estatuari esateko ez, hau ez duzu bete. Bete arazteko, orain audientzia nazionala, ez badute betetzen, zen lehenengo ebazpena 2020an atera zen, Galiziako emakume batena, kasu horretan audientzia nazionalak esan du ez duela beteko, eta orain supremora joan beharko du, eta niri prozesu berdina geratuko zait. Beraz, betetzen badute, ziurrenik nire semeak 14-15 urte eukiko ditu historia guzti hau bukatzen denean. Bueno. Justizia feminista, eta? Onse. Aipatu duzu, zuki hau gertatuta, jotze duzula email zerrenda batera, zekin nola esan? Apoio cesarea. Apoio cesarea. Zu hor, norbaitek gomendatuta edo ezagutzen zenitun edo... Nik el parto nuestro ezagutzen nuen, informazio asko bildu nuelako haurdunaldian zehar, banekin indarkeria obstetrikoa existitzen zela, baina uste nuen hemen ez. Nire privilegiotatik esaten nuen ez, munduko osasun gintza honena daukagu. Eta el parto nuestro ikusi nuen, zela zerrenda hori, eta zerrenda horretan azkenean emakume desberdinek esperientziak partekatzen dituzte, eta profesional batzuk daude, erantzunak eman ez behar dituzten horiei. Eta ikusi nuenean, nirearen kasu oso antzekoak zeudela eta asko zirela, esan nuen, agian ez dago zoratuta. Zenoskinik pentsatzen nuen zoratuta nengoen. Eta hor babesgune bat topatzen zenun pixkat, esatutu, klaro, gertatzen da hori, gero estres postraumatiko, garai bat pasatzen duzu, eta klaro, gero duzu urtebeteko mugimena, hor momentu batean indarrak ateratzen dituzu. Bai. Eta lortzen duzu babesgune bat edo topatzea. Nik uste dut ezinbestekoak direla, orokorrean eta bereziki amatasunean emakume sareak, ez? Eta horrek egiten duena da, indarkeria hau bizi izan duten edo zesareak bizi izan dituzten, naiz eta ez indarkeria bidezkoak izan, emakume sare bat sortu. Eta sare horretan, nik topatu nuen justiziaren bide hori, iruditzen ditzaidalako, hain argia, ez? Edozein interbentzio egin behar badidate, hainbeste paper sinatu behar ditut, hainbeste aldiz eman behar diet baimena nire gorputza ikutzeko, eta zesarea batean, sabela aldez alde ireki, 7 kapa igaro eta ume bat ateratzeko,
ez dago baimenik, ez dago informazio, eske iruditzen zitzaidan hain evidentea, pentsa ezin egiten zait basektomia bat baimenik gabe egitea, adibidez. Ja, ez, askotan egiten badugularik eta besterik gabe beste generora pasatzea, iruditzen zaigula segitu dela como eskandalosoa ez, eta gero beste aldean emakume egite dutenean dela como normalizazio absoluto bat, Bai. protokolo edo zein gauzena. Azkenean nik uste dut badagoela patriarkatua osasun sistema guztien zehar, ez? Hori azkenean nola garen hartatuak ambulategian bertan, eta kontzientzia gutxiago horren baitan. Ez? Nik uste, badago oraindikan begiak irekitzeko, zientziatik hasita ez, diagnostikoak eta guzti hori baina, pena ematen dit, azkenean ez hartzea eta esatea ostraga, ez? Eta nik uste, igual urteak pasa dira, eta hausnarketa batzuk egon dira, eta nik uste dut bai emaginak aliatu Bai, topatzen ditugula, ez? Bai. Batzuk. Bai, hori kontuz, bai. emaginak zuritzearekin ere bai, tamalez, eta egia da emaginen artean izugarrizko esfortzua egiten ari dela orokorrean, eta indartze horretan, baina hor topatzen dute ez, sistema medikoarekin, jerarkizazio horretan, ez daukatela aitortza berdina, baina emakume kontatzen dituzten historia asko emaginaren kontsultan dira. Eta, klaro, orduan hor, niri askotan gertatzen zaidalako, ez nik beti egiten dut emaginen defentsa, ez, eta iruditzen zait dela sustatu behar dugun paper bat, eman behar diogula autonomia eta indarra, ez, delako emakumeon bizitza sexualean, ez, lehenengo hilerokotik menopausiaraino, erreferentziazko profesionala, baina gero emakume kontatzen dizutenean, eske emaginez hain ondo hitz egiten duzunean, nik kanpoan usten hauzu, ez, eta egia da oraindik, formazioan eta ikuspegi feminista hori ez dutela jasotzen, askotan oso indartsu sartzen dira, baina gero sistemak berak ere jan egiten ditu, oso gaizki pasatzen dute, indarkeria obstetrikoaren biktimak noski emakume gara, noski aurrak dira, baina baita profesionalak ere, egizulan, jerarkizazio horretan, presio horretan, izan zaitez konplize ze batzuetan, beraiek derrigortuta daude, beharrezkoak ez diren praktika horiek eramatera, orduan hor, emaginak gure aliatu ezinbestekoak dira, baina oraindik ere bidea dago, formazio feminista behar dute, ikuspegia ireki behar dute, kontuan hartuta ginekologiaren aita deite zaiola gizon bati, evidentemente, hartu zituena emakume esklabu beltzak eta jartzen zituena mahai baten gainean anestesiari gabe ikertzeko eta egiten zizkien interbentzioak eta bar. Eta hori da guk daukagun oinarriaren, jakituriaren oinarria. Orduan, hortik datorren osasun ikuspegi batetik, noski, ertzaren ertzean gaude, eta oso inguru arantzatsuan kokatzen gara, baina gainera hor sartzen da, askotan hitz egiten dugulako, indarkeria obstetrikoa, joan bar gara aratago, indarkeria gineko-obstetrikoa da. Akaso danak ez gara amaek izango, baina zenbatetan gertatzen zaigu ginekologoaren konsultan, epaitua sentitzea, pixuagatik, pobrea izategatik, boiera izategatik, zure praktika sexualengatik. Edo zein dela ere zure egoera, askotan ateratzen gara kontsulta horietatik edo oso haserre, edo negarrez, edo gure burua kuestionatzen, badelako emakumea tratatzeko modu erabat patriarkala eta modu erabat infantilista anulatzen gaituena, ez? Jolin, hor bitu, ez da, gai oso mardula da, eta ere nahiak esan da ziren, gozen lasai otera eta ondo, baina eske gogoratut Mirari Martiarena, badute bakarrizketan ginekologoaren relatoa izten dute, eta egia da, ez, azkenean, fizikoki momentu batean esaten zuten, hau izan beharko luke, ez, kriston farrak, igual ez, hori mere urduritasunetik, propio, ukitu zidalako hor, zera, ez, marko luke kotxen konpontzailea bezala, ginekologa edo ginekologa, onmarko zen gu gustora nun bait, eta beraiek behan, begirazpen, ez, irudiario zona da, azkenean, ez, zen lotxek, eta ze, ez, gaina jantzi behartzea, gordetzen zea, ez, hola,
Bai, protokoloa bastante absurdoa da. Absurdoa da, bere. Jartzaitez hor biluzteko, eta gero jarriko zara pontu batean hanka zabali. Hori da, eta Zaudakizula zer egingo dizu. batekin, bai, gortina batekin biluzteko, eta gero zaude absurdoa. Hori da, bai, ez, badaude hor. Baina, bueno, ez eske emakumea zapaltzeko eta kontrolatzeko tresna poten denagoa sexualitatea izan da, esan nahi horren badaje guztia daukenko gainean, gure inseguridadeak, gure beldurrak, eta gero nola erabiltzen duten hori, oraindik kontrolatzea, osea, ez dela kasualitatea, hori guztia gertatzea, oraindik ere, ez? Gainera, nik uste dut badoala ere bai, badago ja, ez? Hausnarketa bat humanizazioa eta pazientearen beharrak erdigunean eta autonomia garatzeko, ez? Adineko pertsonen, pixka bat, ez? Pertsonat oinarritutako atentzioa emateko. Bai, baina humanizazio guzti hori ari da ematen ere gizon txuria zentroan jarrita. Bai, hori da, baina bide hortan, zenka, noski, hori nire aserratzen, ospitalean zaude, ospitalean nago. Baina ez nago gaixorik, baina hori da. Emakumea pertsona izaten jarraitzen dut, erabakitzeko ahalmena jarraitzen dut. Hori da, eta konfidantza dut, zure jakintzekin lagundu aldiazula nire prozesuan. Eta noski, esaten badiazu, ez, hau zen azkenean hor badago, ez, eta beldur hori, ez, aurraren, guazen elkarrekin neurtzera, eta azaldu izkidazu. Nik uste dut ez, azaldu, esan, nola hor, eta ez dauka. Ez du zentzurik, eta niretzat gainera, beraientzat oso askatzailea izango litzake, benetan pazientearen autonomiaren legea erabiltzea. Ze beraien egin beharra legez izango litzake azaltzea egoera zein den, zeintzu diren aukerak eta aukera bakoitzaren aldeko eta arrisku aukerak. Eta emakumearen gain ustea, edo zein pazienteren gain erabakitzeko ahalmena. Hori egin ezkero, beraiek ez daukate inolako ardurarik gerta daiteken horretan, eta autonomia hori aitortzen diozu, eta normalean emakumeak ez jara zoro batzuk gure aurra hil nahi dugunak. Bukatu beharra dugu, eta azken hiru galderak bota behar dizkizugu, lehenengoa litzateke, zer gustatu izanen litzaizuken jakitea ama izan aurretik. Guztia galetzen dizugu. Bi Valentzia etzela bukatuko. Nik uste nuen zaiena erabaki hartzea zela. Eta arraze guztia. Bigarrenik ze superbotere gustatuko litzaizuken eukitze? Garuna gelditzeko gaitasuna. Bira. Etzat, zentrifugadora bat da nire burua etengabe, eta hori gelditzen jakingo banu. Baina zure burua. Bai, nirea. Eta hau ateratzen, baina uste dut gehiago pausarena ipatu zuten, baina uste dut mundua gelditzen, Zela gehiago. Bai. Erika gainera uste. Ez daukat hainbesteko espektatibaren, nire burua gelditzarekin. Nahikoa. Eta amaitzeko, eta nik uste zure kasuan, honekin bukatzea ongi dagoela, zein izango zen amatasunen gaiarekin edo zure uste duzuk mai gainean egon barko duluken aldarrikapen nagusiena edo momentu hontan? Amatasun feministak bizitzeko modu asko daudela. Ezin garela mugatu bakarrera, amatasun feministen praktikak oso anitzak direla, eta entzun behar diogula elkarri. Eseri behar garala epaitu gabe, eta esan gabe ez amek itzegin nahi dute baitzegin dezatela parkean. Zentralidade politiko bat eman. Hortan saiatzen gabiltza denon artean, ez da? Baina, agurtzeko gonbidatu guei ari zogoperatzen maskara, gainera lehen uste dut ikusi dazula, ze konturatu naiz, nire hitzei dut gestan. Zoratuta zeundela, uste nuen. Zesoi behar du agure, ez zinen espektatiba horrekin. Pentsatu dute, agian kotxean lo etorriko zen. Bai, posible ez den. Gidatzen eta lo gauzak. Eta, maskara hau, pixkat, hemen saioa du hau, hemen esate du superreme, ez superwomanetik inolaz ere ez, baina supermediokridadea mai gaineratuz, bakoitzarena garrantzitsua delako, eta bakoitzaren bizipila, eta eskerrik asko. Ez da, ez ikusten, Ona, da, bitu, ale? Baina burua aktibatu egiten du, ez ditu balio. Eta bestela zuloak intenen ditiozu, eta... Eskerrik asko. Eskerrik asko gurekin egoteatik, nahi. Eskerrik asko.